Joneri pregunten hotzan galdetzeko hau lehen honetan mintzen dugun puntue, hori Itxasonena sartu balai, baina, bueno, esan doztan, ezetz, ze desbirtu ditzen ala beste puntue, bueno, horrez, pleno mintzen, no? Hemen lehenengoko aldauz puntu bi, bata da eurreko lehenokoa azaroan 25-ko plenoko akta, eta bigarrena da Itxasonena. Lehenengo puntu bada 2015ko azaroaren 25ean izandako batzarrei dagokion akta onartzea. Bakarrik esan, ekainetik ona 5-6 pleno, ezoiko plenoak egon direla. Horrengoa behala da, eta ez dugu lertzen zergatik da ezoikoa, honek oposizioa daukan eskubide bat urratzen du. Ze plenoa da guk gobernuari galderak eta kontrolak egiteko dagoen instrumentorik egokizena, eta horrengoan ere kendu egiten jaku eskubide hori, beraz. Bakarrik esan, horrengoan ez dugula parte hartuko pleno honetan. Bueno, ez dut uste eskubideri inorik entzineakonik hemen pleno saloi honetan. Eta bueno. Hazin gara, nik lehenengo puntuen, lehen esan zati idazkari zeri, en la página 27, al final de la página 27 dice que el señor alcalde había dicho que intervenía no sé qué, el 5%. Creo que no queda claramente recogido. A mí se me respondió cuando yo dije que uno de los motivos, entre otros, de la subida del 2,5% de las cuotas del polideportivo era porque el último semestre la energía eléctrica se había subido el 6,7% y se me contestó que eso era demagogia y aparte de eso se dijo que había otras partidas y que de una partida a otra se podía cambiar. Y mi respuesta fue que también, porque salió a colación Bermeo, que había subido el doble que nosotros el 2,5% y en Bermeo el 5%, que también en Bermeo podían haber pasado de una partida a otra, que no lo hicieron, que alguna motivación habrá. Lo mismo que en Guernica, aparte de la energía eléctrica, por otros costos. Y creo que eso no se recoge y que se recoja como se dijo o el significado que tenía lo que yo decía. Nik hori bai gure dute argi geratzi. Besterik? Hau entzungo da grabazioa eta zentzue eta hori jarriko dira ondoaktan. Ez da bezerik beraz aldaketa honegaz konsideratzen da hori onartzen da. Bigarren puntua, hiri garbiketarako zerbitzuaren jasotzearen hiri hondakinak eramatearen eta Gernika-Lumon hondakin industrial hutsalak transferitzeko fabrikaren ustiapena kudea dadin, kontratuaren adjudikaziorako aurkeztu direnak sailkatzeko proposamena. Eta merkeena izan den eskaintza aurkeztu duen enpresari egokitutako dokumentazio aurkezteko errekerimendua. Proposamena da, lizitatzaileek aurkeztutako proposamenak sailkatzea kontratazio mailaren proposamenaren arabera
eta jarraian aipatzen den beranzko urrenkeren. Fespak 93,86 puntu lortzen ditu, eta Enbiser, utean aurkezten dana, 96 puntu. Fespa, Compañía Española de Servicios Públicos Auxiliares, S.A. Grupo Ferrovial, Servicios Enpresari, eskabidea egitea, eskaera hau jasotzen duen hurrengo 10 laneguneko epearen barruan, aurkez dezala udaletxeko erregistro orokorrean honako dokumentazio hau. Zerga betebeharrak egunean dituela egiaztatzen duen ziurtagilea. Diruzaintzan dauden datuak araketuta, udalak ofizioz aztertuko du Gernika-Lumok udalarekiko gurutzapen epean dagoen zerga betebeharrek ez duela zorrean adjudikaziodunak. Gizarte segurantza edo Osabalik dagokion mutuarekiko betebeharrak egunean dituela egiaztatzen duen ziurtagilea. Kontratazio organoak eskatutakoaren eta sektore publikoak kontratuak egiteko legearekin bat egindako testuaren 3 eta 4 artikuluaren arabera, kontratuaren gurutzapenerako atxiki erabiltzeko konprometutako bitartekoak benetan dituela egiaztatzen duen dokumentazioa. Udaletxeko diruzaintzan udalaren aldeko 915.315,96 euroko behin betiko garantia gauzatu dela egiaztatzen duen ordainagilea. Egungo ekitaldiko alta eta edo jardun ekonomikoen gaineko zergaren matrikulan ez duela baja eman, adierazten duen aitorpen arduratsua. Zerga hau ordaintzea ez bazaio egokitzen, aitorpen arduratsua aurkeztuko du esateko aipatutako zergaren matrikulan ez duela baja eman eta zergaren ez egokitzaren supostua adieraziko du. Aipatutako epean eskaera honi modu egokien erantzun ezean, aurkeztutako eskaintzari uko egiten diola ulertuko da. Honako akordioa Fespa, Compañía Española de Servicios Públicos Auxiliares Enpresari jakinaraztea eta horra mentzen da proposa. Beraz, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, Ni galdera bat, Jon. Ez galdera bat egiteko, bakarrik argitzearren gure ez dela abstentzio bat izan. Guk ez dugula parte hartu zez plenoaren zati honetan. Beraz, nik imaginatzen dut jasoko duzula, baina gu ez gara teknikamente abstentzioa da. Teknikamente abstentzioa da. Orduan, abstentzioa izateko kanpora atera behar ginen. Hasi garenean esan dut guk ez dugula plenoan parte hartuko, geratu gara respetuagatik eta gero beste bat dekogulako. Baina teknikamente abstentzio moduen jarri behar dut. Hala Nik ez dekutan argi da, plenoan basauzi edo ez basauzi. Basauzi plenoan, ala ez auzi plenoan. Amaitzen da nire esango ez gauz hemen. Hemen ez pasa, hori bakarrik galdetzen hau. Ez pasauzi hemen, ez padauz hemen, eureko plenoan ez dauz euren. Hori jakin hori zinugu. hasi da ez esaten, Baitxik ez da bat abstentzio hori, be? Ba hori da, osuko zondo lertu duzu, jonek ez dakit. Irudimena aukibia da hemen. Irudimena aukibia da hemen. Izen da atzera eta horrela eta zimintzanetik, ez uste. Ez da ulertu, nik horretxik argitzu. Bueno, así que pleno batetik bestera, Eten aldi bat. eten aldi txuken dugu. Zer batekoa? Genetan sartu ningo gara urte marik. Bilduk eskatu guan ezoiko pleno bat eitzeko gai batek bakarrik Santa Luziako ordago idatzi esan Santa Luziako proiektu dala eta ez. Da, bueno, gero baso pleno hori eitzeko.
Zidan izin dut, abeneko plenoan, azarako plenoan, 25 niko argi geratu zara, planteamendu guztiek, baina, bueno, atzera eskatzen da. Bueno, politika aparte, lehenko, nukengo dugu zera maile moduen, hau, ez dien izen zirriborro bat edo deusek argi geratzeko, nazte bat ez dien izen. Hortik aparte da, hau, eskaera bat, 3 personak, Arizan amaio da bazta bat, darrokoa baina garriken bizi da. Beste bat Iker Ugarte, Tabaka. Garriken bizi da bai, Bilbotarra bezero. Eta gero goizien eskatu dugu beste batek ziaren bik. Bueno, nik irunok barik, irunon artien, zuen proposamena edo sugerentziz edo aportazioa izan dara proiektuan ganien ize berdine da, eta irunen artien bat da, gure den beste denbora berbait. Irunen artien zeuga akordu bat era lege dut, daia, nor berbaiko demen. Eta bildutik, bazten nun posera maile moden nokengo demen. Guke uste dugu asuntoa oso importantea dela, eta parte hartze kontu horretatik, oinarri horretatik hasita guk sailkatu hori izan dugu, eta argi geratzearen alde egin dugu sailkapen hori. Uste dut 5 erregu direzela, 5 erregu, eta bakoitzak egingo dugu bat. Beraz, bozeramaileak izango gara, dano. Baina, sailkatuta argi eta garbi, eta gure helburua honekin da oso argi geratzi zein dan gure planteamentua, batez be herritarrak entzun eta gero, kausotarrak etorri direzenak, zeurena da lehendabiziko berbielena izango da, eta horren ostien, gure planteamentua da, baina beti be proiektua eta egi gobernuareko nasmoak etorri argitzearen alde. Bueno, guzitxu, herritarrengo da, bigarrenengo da berba, ze eskaera lehenengo zuena da, da lehenengo duzu zuek horretxin nion bozera maile moduen edo, nukengo duen, postek egingo bat duzuek, bakotxak gai berdinien ganien, zuen galdera egin. Eta gero, bigarren nure eskatu eurek egingo du euren bozera maile, non nintzen den irunen artien, mentzera berbat, eta euren gode guzti den. Eta nasai, eta tal. Gure partetik orduan buliak. Bai, nik nire hasiko naz. Baina, bueno, nik uste dute naiz eta gu geuk eskatu osoko bilkura hau, bai ikusten dugu eta askotan aipatu be bai. Hau ez dela guretzako gai hau eztabaidatzeko leku. Eztabaida hau herritarrak tartien dauzela eta proiektu bat mahai gainen dagoela nik uste aurretik eztabaidatu behar zala. Egon da aukera eztabaidatzeko, baina ez da aprobetxatu. Eta eztabaidatu batzordetan, udaletxeko batzordetan ez da eztabaidatu, eta ez da eztabaidatu herritarrekaz. Eta guk pentsatu dugu, herritarron ekarpenak benetan akta ofizial baten eta modu serio baten plantietako eta gobernuaren partetik erantzun bat jasotzeko, hauxe izen da guk euki dugu bide bakarra, ikusi dugun bide bakarra. Eta, ez da guk auzotarren ekarpenak kontutan hartuko direzela eta beste zinegotzien iritziak eta kontutan hartuko direzela gure dugu bermatu osoko bilkura honetan. Badakigu osoko bilkura baten adostasunera ailegatzea ez da erreza izaten, ez da bai da, Jose Mari izan duen moduen oso luiziek izan aldire eta detailetara bajatu barik osoko bilkura baten ezin direzei gauza sarratu. Baina bai, gustako litzaiguke, gobernuaren postura benetan zein dan jakin gure dugu, guk geure postura zein dan azalduko dugu, eta uste dugu herritarren postura be argi geratu behar direla. Eta postura horrek argi geratzeko nik uste dut importantina dela herritarron ekarpenak benetan publikoki azaltzie. Eta nik uste dut lehenengo pertsonak berbaiten eta euren planteamentuak egiten herritarrak izan behar direla, ze horren gainen ingo dugu berba, eurek eskatzen da benaren gainen ingo dugu berba. Eta horren eskatu gure dut,
oin nik amaituta gero, bigarren txanda honetan, herritarrok berbaikie, eta beste bigarren eskari bat gure dut egin, ze badakit aktan jasotzeko eta benetan entzuteko pertsona batek esaten dauena, mikrofono honetatik esan behar dire gauzak hor atzetik esaten bada, ez da aktan ondo jasoko, ez da lako grabeko, eta orduan nik ingo neke, alik eta egizen luzatu, eta pertsona menzutik paretan da, eta hortik berbaikie. Edo, ostantzien, beste medio tekniko batzu badauz, benetan grabatzeko eta aktan jasotzeko, horrelako medioak ipin. Guri nintzen duzu badakizule, gauztan idazkarriak esango duzu. Aktan, publikoko jenti esaten duena, bilkura baten, osoko bilkura baten, hori pase San Berton, itxurteri, beste gai bateraz, ez dut uste agertuten danik ez da. Zu dinosu agertzeko, ez? Bai, aukera bat badau. Eta ez ez. Aukera bat badau, zinegotzi batek hitzez errepikatzen badauz berma horrek, hori xeingo dut nik. Herritarrek esaten dagoena nik hitzez errepikatuko dut. Gure baduzue hitzez errepikatuko dut, edo ostantzien errepikatutzat aldan hartun, imaginazioarengo moduen erabilite, apurbet imaginazio erabilite, nik hitzez errepikatzen dut ezera gozet eta listo. Nik dute lekuz kanpo gauzek ez dela, Javier, antzarki betez patentia. Zuk esaten zu beste batzuk antzarki deitzen dule, antzarki deitzen hasi gara. Esto betzetan antzarki deitzen beganik. Legi baino, gauze bat, gu betetan dugu. Legez kanpo, ez duz beteko, ez da? Ze oin urte bi espadu guzein, dorben zu egon ziren gobernuen, espadu beteo duen. Oin berez, legiek zaten dena bai idazkarriak, bi bat gogoratzena ze zangoan orduen. Hori gertatu zanien izan sindikatoko batzuk eta hori ziren, eta neuk hartu nabe zan hitz horrek neronek, eta aktan agertu ziren, neronek hartu nabe zelako errepikatzeko aukera. Gogoratzen perfectamente. Ez. Zara gogoratzen, baina buelta batzuk gogoratzen. Hor kasuen ez da. Bueno, baina kasu horretan bai. Beste kasu batzuk. Baina kasu horretan bai egin nabe. Bai. Nik argitzea Jon, legez kontrakoa da aktan jasotzea herritarrak galdetzen dagoela edo esaten dagoela legeren baten kontra da hori? Aktan jasotzen dira udalkideen berbak. Udalkideen berbak. Udalkideak edo kontzejalak. Bueno, errepikatuko dugu. Nik ez dut argi geratu dara. Jarraitzu gure baduzue? Jarraitzu. Ez, eskatu teoreri berbantia ez bai, teoreri emagotzago berria ez da. Nik ez da txiruletatik nago ingo duen, da, ete bari. Bale, ondo. Amelizar. Bueno. Gure Lurgore oso kultura elkarten zen etorega. Artutxo, mesedez da entzuten. Bueno, gure Lurgore oso kultura elkarten izen etorega, eta gure elkarti auzotik sortutako elkarte bada, eta bere helburu nagusienetako bata auzoari bizitasun emoti eta honekin lotute bai auzotarren bizi kalitatea hobetzen laguntzea. Honekin batea, udaletxik ero bertan auzoan egiten diren eta ematen diren proiektuak eta iniziatibak gure interesa pizten dabe, eta interes hau eta horregatik etorrega batez bezta. Udaletxik proiektua presentatu gure auzorako, da hemen kasun nahi dugu proiektu horri buruz hitz egin, gure iritzi xemon eta batez be auzotarrak iaz esaten daben kontutan euki eta horregatik etorri gara batez be. Plenoan hitz egingo den ari da, dakizuenez udaletxi udal gobernu presentatu proiektu bat Santa Lucia hiri parke berriaren proiektua, eta Lurgoreko eskoletan aurkeztu ban, udal ordezkaria berta etorri zin, eta hor
aurkezpen horretan argi garatu zen, auzotar asko kexatu egin zirela, euren iritziak eta behar izanak kontutan ezin lauki proiektua egiterako orduan. Eta guk hori ikusi eran elkarte morun, esan gendun batun bikoa, eta horren aurrin iritzi emon bikogu. Eta orduan, gu hor txatxik azamen, elkarte bezala pentsatzen daudelako auzotarrak kontutan eukibirile, eta honen aurrin gure proposamena plazaratu nahi dugu. Da gure proposamena guk parte hartze prozesu baten beharra ikusten du, porque herritxarak eta auzotarra batez parte hartze prozesu baten beharra eskatuen aurkezpeni eta auzun bebai. Eta orduan guk parte hartze prozesu bat eskatzen zaugu udaletxiai, non udaletxi, udala, auzotarrak, elkarteak eta denon artean proiektu bat aurrera eramateko, denon artean erabakitzeko auzun zer nolako proiektu nahi dugun. Auzoko behar izan eta iritzi guztiak kontutan edukitzen. Baki hau, bakotxak gauza desberdin bat eskatu lekela. Batek eskatu leke, kolumpixu, bestatek eskatu leke aterpea. Mile gauza eskatu leke, baina oinarrizkoina hori ikusten dugu dela. Guztion iritzi eta behar izanak elkartrukatu eta akordioetara iristea. Bakotxak bere terrenan zeditu eta guztiontzako zerbait sortzea, baina denen artean eta denontzat. Gaur egun auzotarrek hauskatzen dutelakoan gaude, eta hau da auzotarrek beraiek bizi behar duten lekua eta espazioak aukeratzeko eskubidea izatea. Denontzako bizi kalitatea ondu nahi badugu, denon behar izanak eta iritzia kontutan eduki behar ditugu. Honekin, parte hartze prozesu bat irekitzea eskatzen dugu. Alde heinean denon artean erabakitzeko zer nolako auzoa nahi dugun. Eta hau lortzeko, udalaren eta auzotarren lana uztartzea beharrezkoa eta funtsezkoa dela pentsatzen dugu. Gure pentsatzen duguen hauxera, eta auzotarren iritziak eta kontutan eukitzen nahi dugu, eta hoxe. Eta parte hartze prozesu bat irekitzi. Ondo da, eskerrik asko. Bost esan duzuek, bost galdearen duzuzela, bost eskaera. Ez da bat emaduzu zukara ez, guri? Ez da emaduzu bat? Eskutzen erantzun ningo zetula. Ez gut tranquilo gara, erantzun moduak hauen. Bale. Baina galdera guano balan eratzutia gure dugu geuriek, Bat da gure duzune eta beste bat egin gure. Hori da, bai, edo zer egingo duzun. Zuek galdera gain? Parte hartzea eta momentua eta epeietan gauzen edo ez gauzen auzotarren proposamenak edo etorri diezen zer guztizik, iradokizun guztiz ezagutzeko. Horretarako guk osoko bilkura extraordinario hau eskatzea gaz batera, beste gauza bat eskatu gendun bere momentuan eta izan zen txosten juridikoa. Txosten juridikoa, eta horrak, idazkarizek prestatutako txosten juridikoa, galdera erraz bategaz eskatu gendun, eta galdera zen ze posibilitatea zegoen auzotarren aportazioak proiektuan sartzeko, behin proiektua bera, Bizkaiko Bizkaiko boletin ofizialean azaroaren 11 publikatuta atera danean, eta auzotarrek izan jaki 27 arte dekiela euren ekarpenak egiteko. Eta guke aurreko plenoan esan gendun, gure jakitasunetik behintzat, godekienetik behintzat, ez da posiblea behin boletinan agertuta proiektu bat aldatzie, eta eskatutako txostenean konfirmatu egiten da guke esandakoa. Esleiperagaz jarraitu ezkero, proiektua ezin da aldatu. Alkatiek edo gobernu taldiek pentsatu dagoen moduko parkea egingo da 600.000 eta piku eurotako gastua, eta gerokoak. Aurreko plenoan, esan jakun proiektua bizia dela eta gerora joango zirela gauza gehitzen, baina geroko horiek argitu behar duguz gaur eta hemen. Eta prozedura edo egiteko modu bat zehaztu, zelan izango da geroko hori. Jakin gura dugu,
egin direzen eskaerei, egin direzen proposamenei, ze trataera emon jakien. Nork behitu da bezan, nor da bien aztertzen eta zelan erantzungo jakien. Auzotarrak, udalak auzotarren ekarpenak eskatu ebazanean zertarako izan zen. Hori jakin gaur dugu. Puntu hauek albitu gura duguz. Udal gobernua prest dagoen aurkeztutako aportazioak proiektuan sartzeko. Hori aurrekoan eskatu gendun eta erantzun zen proiektu bizia zala eta bar. Jakin gura dugu noiz eta zelan izango dira aportazio horiek proiektuan txertatzea. Noiz eta zelan. Eta eskatzen dugu herritarren aportazio eta kezkei erantzun positibo bat ematea. Batez be hori eskatzen dugu. Konpromesua eskatzen dut udal gobernuari, konpromeso publikoa eta aktan agertuko dana, gaurko aktan, datak eta parteideekaz. Auzotarren parte hartzea proiektuaren garapenien zehar garantizateko konpromesua azken finean. Hori da guk egiten dugun erregua. Bueno, hori apunteta dago, bost deko zuez, estetik garra izan da hori, beste hiru, ez da. Bueno, bigarren erreku edo, dutute gutxuet bego joan danan hildotik, izango zen parte hartzen ingeruen, ez? Osa, uste dugu aputxuet prozesu hau definidu izen badeu parte hartze esak izen dela eta prozesuan puntu honetan topetan garenien maiganeratzen den behar nagoz izena parte hartze beharrena da, ez? Bai ikusten dugu auzotarren partetik demanda konkretu bat egon dela, galdera konkretu bat egon dela, geure gainartzen dugu galdera hori eureri jaken erantzungo eta da auzotarrak eskatu dugu parte hartze prozesu bat, eurek etorkizuneko auzoa izango dan horretan, hitze eukitze begire. Orduan jakin gure genkez, udalak da gobernuek horretarako intentzinorik dekon, eta ze bitarteko jarriko deusen, ze gaiz ez da barrez dinot ez dutzolan sorpresaz harrapetan duen gai bat ez da, orduan zer dekon pentseta parte hartze hori bermatzeko. Apur bat ikusitze aztertu dugu, zehatu gara aztertzen auzotarrak eurek ene bezen ekarpenak eta 30 bat ekarpen egon die, gure ustez oso adierazgarri ze, hain denbora gitzi zen eta medio nahiko mugatuek egon dienien 30 ekarpen desberdin, 30 pertsona desberdinek parte hartu izena eta lehen eurek bai bota bena errepikatzearen edo bai, egize da pertsona bakoitzak iritzi badekola, pentso bat dabela gauzak modu batera zein bestera inaldiela, baina oso adierazgarri ze iruditzen jakuna 30 ekarpen horretatik, hogei ingeru puntu batzutan bat eitzen da bena. Eta puntu horretan bat eitzen dabe, eta puntu horrek die gauza batzuk atzera bueltarik ez tekiena, oza, behin proiektu hau enge dagoenien, geroko parte hartze prozesu, eserako prozesuek bermatuko ez da dena. Beraz, apur bat kalderie edo puntuen zentretan jateko, eskaeretariko bat da berdeguniek eta dauzen espazizoak mantentzie. Osa, gaur egun dauen landa horretan auzoan ekimen ugari eitzen die, bai auzo elkartiek eta bai jai batzordiek, jaizek, olentzero, inauteresek eta beste mota askotako ekimenak eitzen da bez, eta hori proiektuen guztiz ezabatzen da, beste gauza batera bideratzen da, eta gure galderie da ze alternatiba eskaintzen daben proiektu horrek eta ze alternatiba erreal, nire ustez ez du balizo esatie, bai hor dauen landa baten nahi leike, benetan uste aztertzeko dela gauza bat ezabatu aurretik eta kontutan hartun den ezabatzen den horrek auzoari bizi zemoten dotzun gauza nagozizenetarikoa dela, ezabatu aurretik eukibier da alternatiba bat. Eta, desde luego, proiektan aipatzen den landa horrek, ez deus betetan ez tamainoan, ez ezaugarri fizikoatan gaur egungoak
betetan da bizena. Orduen galderi da, non aurre ikusten da jai eremue, non aurre ikusten da auzotarren ekimenak aurrera erateko espazizo barri bat, eta holan ez bada, ia udaren asmoa gaur egun dauzen ekimen guzti horrek eta auzoari bizi zemotetzienak ezabatzie da. Arratsaldeon, badakik eskubidea ikusula antolatzeko eztabaida eta nahi duzu moduen, baina pena dela. Esan gurelot, banan ez erantzutea egiten duguzan galderi, zen ikusteot, sakontasuna galduko dagoela debatea. Hori nire hitzi partikularra da, baina esan gurren eban. Aurkeztu da bezen aportazioen artean, aportazioen publikoamen udalen aurkeztutakoa dira. Agertzen da bata, estalitako lekuen nahia edo beharra. Ez bakarrik umeen jolasen inguruan, baizik eta modu zabalago eta orokorrago batean, jendea, adin desberdinetako jendea eta aprobetzetako lekuak dekogun, gitxinez orain arteko dugun eguraldia zein da jakinik, ezta? Eta gainera, gure herrietan eta hirietan oso ohiko izan den eremuen, estalitako eremuen tradizio urbanistiko horrekin jarraituz. Hori edozein herritan ikusten dire, arkupeak, plaza estadiak, eta bar. Beste modu batean, eta modu nahi baduzue gaur eguneratutako modu batean, honetan, hausune honetara aurreikusteko, aukera horian aurreikusteko. Kontutan eukinde, egitasmoak aurreikusten dauela, baina modu zehaz batean. Eta gero hori oso zaila izango dela, pentsaleike, gehitzea proiektuari. Eta horren nire galdera zehatzara, nire ez minaz egin diren ekarpenen lozera maila bakarrik. Egitasmo honetan, aurreikusten den egitasmo honetan, ikusita osoaren behar nagusienetakoa dela, sarritan aipatzen da, zelan txertatuko dan aurrera ematen ari zarien proiektu horretan eskari hori. Gaur barriro ikusi da zelan auzotarrak proiektuaren kontra dauzela, arrazoi asko dekiez, eta eurek esaten da, eta gube ikusten dugu bakarri dela parke hori apur bat apaintzea, arbolak ipiniko diez, zuezkabe, landarea, lorak eta bar. Karo, horrek urtien zehar, mantendu gaztu batzuk altuek epiko dabez, eta gureko geuke mantendu gaztu horiek beste erabilpen batzuk tarako emotie. Adibidez, proiektu integral bat egitea, baina hasieratik. Eta baita ere kontutan euki beharko zen, iturri hori jarriko dana hor, horrek bere gastu galante izango dau, eta kostu hori zenbatekoa izango da. Orduan, nire galdera da, ez da hobeto gaur egun dauen parke hori apaintzaz aparte, edo apaintzean gaztako den dirue, eta ura kostako den diruegaz, eurek eskatzen da ben proiektu hori integral hori gastatzea. Gizem? Hori izan da boskarrena. Hori da gana? Gauza bat, ezagozu zein galderari erantzuten dutzazun, edo... Nik erantzun horokor bat emango zutu, ez dituzu. Benetan? Bai, hemen, imaginazioen asko eta gure hemen zuek erabila portxue eta itxue esaten dena. Osea, ez tozu erantzun galdera panan-panan, galdera bakoitzari ez dutzazu erantzun bat emango? Barriro, erantzun horokor bat emango zat danari. Ja, teni barriro, ez tozu emango erantzun pormenorizaue. Erantzun horokorra. Bueno, nire azalpena, aurreko osoko bilkuran egin duenean indotik jongo da. Batez be,
erantzuten dabelako eremu horretan, bai auzotarrak, bai udal korporazioak eta baita beste Gernikara auzotar askok ikusi da bezen behar izanari erantzune emotiko. Zestu gaztu biet, eremu horretan gaztako den diruek Gernikar guztizena dira. Berengo eta bain hori. Orduen, hor dekogu urbanizazio bat amaitu barik. Eta gure helburu nagusize lehengo eta behin horreri amaiera bat emotida. Beste bat, dekogu zerekin bi irazgarritasun bakoak eta eremu deterioratu baten dauzena. Eta beste goni besan eban, gure asmoa dela eraikin horrek balorien jartzi. Izan genuen bebai proiektu bizi bat dela. Eta hau dela proiektu honen hasiera, lehengo pausue. Hemendik aurrera, hor gauzaskoan behar diela, ahal danien, dirue dagoenien, edo dirue gazteu aldugunien. Horretarako zabaldu zen parte hartze ez dugu zango, ez duzu lan ikusten. Ez dakit noiz galdetu den erretetan herritarrei zer egin behar den edoren ekarpenak ekarteko. Eta, bueno, guretzako izendalez hasieratxo bet, ba, bueno. Galdera hori. Ez da galdera. Haino galdera egiten. Orduen, ni bakarrik, ekarpenak lehen entzun dut hortik 30 direla, ez diez 30 izen dire 54 ekarpen, hiruera desberdinetan indienak, ekarpen bat izan da alkatetzako emailera, 26 ekarpen egin dire bulego teknikora, bi errepikatut egon dire, eta udaletxeko sarreran egon dire ez. Hauetariko 10 emailez gehatut egon dire. Beraz, 32 desberdin dire. Vale? Ekarpen hauek, proiektu hori redaktoran arkitektoaren eskuetan dauz momentu honetan, eta erantzunak edo balorazioak egingo da bezan teknikariziek izango die redaktore hori eta udal arkitekto barreziek. Balorazio tekniko hori dauenien eta astu barik balorazio ekonomikoa, orduen hartu beharko die erabakiten bat, ia aportazio horrek momentu honetan sartu aldiren, edo etorkizunien, forma hartu beharko daren. Eta nire partetik besterik ez. Bai, alde batetik nik uste dute ordue galdetu izan baneu, erantzun bardinatuko nabela, ez da. Bai, gauza bat, ez da galdetu dozun edo ez dozun galdetu, baina nik gogoratu aldotez pare bat prozesu nun herritarrei galdetu bat astra da, paradigmatiko herri honetan, da bestie pasilikukoa, naiz da geldituta egon, ez da egin osarte egongo den geldirik, baina horre beste prozesu bat dintzan herritarreri iritzile eskatzeko. Horre direz nagusizek, gero prozesu txiki batzu egon dire bai bide busan errekorridoa aldatzeko, bai bide gorrezen diseinurako, bai mugikortasun plana, eta horre direz niuz zenean nien pileta egona zen prozesuek, baina hori erantzuteko. Orduan, entzun dugunaren arabera, ekarpena badauz, eta arkitektoaren eskuetan dauz, eta arkitekto biren artien balorazio tekniko bat eukingo dabe, posgarriz da hori entzutie, eta posgarriz dabe bai entzutie, erantzun nengo jakola jendiari. Eta, gabizen giro honetan, nik gure neuke jakin, balorazio horrek, bai bideragarritasunarenak, bai teknikoak, bai ekonomikoak,
ia hartzeko herritarrek parte hartzeren bat edo partaidetza bat edukiko daben erabaki horretan, edo erabaki hori berriro hartuko duzuen gitxi batzuk, eta erantzune izango dan gitxi batzuek ikusi dabezan onurak edo ez onuran erabera, edo aurreikusten duzuen zelan baiteko partaidetza eta repartitik horretara. Hori izango ditzateke 6. galdera. Horregaz amaitzen da. Hombre, erantzute paso bai. Igual sortzik eran edo duzu. Hombre, esan Albertok egin dauen interbentzioa eta gero niri zalantza pare bat beratea. Eta ze batetan esan dau, aurreko zelan osoko bizuetan esan dako proiektu bizia dela eta aipatu danean, esan dau hori geroratu izango dela aldanean egiteko, bai, gauza barriak egiteko, eta hori lotu du horretarako eskatu dira ekarpenak. Lotu du, gerorako izango da gauza proiektu bizia da horretarako eskatu direla ekarpenak. Ez dakit oker bat izan badan, lapsus lingue bat izan dan, ala dan, hori batetik. Eta gero, esan dau, zelan egongo diren laboratoria eta arkitekto berria ekarpenan balorazioa egiten dira, txertatu aldien ala ez, eta nik jakin gura dut, edo idazkari nagusiak egin dauen txostenak ezurra dino, eta egia da, sartu aldirela ekarpenak zer honetan, aurrekontu honetan, edo ez, ze balorazioa egiten bada eta zentzuzkoak ikusten bada beren iritziz ondo daudela, eta sartuko badira horrek emoten da proiektua modifikatu aldala. Eta txostenak esaten dau, ezetz. Orduan, mesedez, nonok argitu deiztela hori hola dan. Nik uste aurreko plenoko aktan ondo agertzen dela esatik hori, ez dakit. Bai, ez dike nire gusten du proiektu itxerako orduan sekuentixi itxeko orduan bizkat faiara dela, da usten du beste erabata elekenela. Adibidez, proiektu bat anin, da pentsata proiektu bat eta diru bat 600.000 euroko kontuaz. Orduan, auzo baten inbertu bide, udaletxik esaten da, auzo batek inbertu bide. Orduan hor kasun, gusten du lehenengoko gauzi auzo horretako jentiai eta herritxarrak ezazue bai, eta herritxarrak bai, junen bidela eta bertan galdetu zelako proiektu nahi da denon hartin erabaki ze proiektu. Hemen kasun ikusten daba holan ez dela aurra erole gauzi, orduan guk pentsaten duena da eta esaten gazenara aintzat hartzi herritxarrak eta auzotarraken jaben ekarpenak horrek kontutan eukitxi eta bentsat aurra eruteko proiektu aurra erutu mara horrek kontutan eukitxi eta benetan eukitxi kontutan. Zeu zatizia badeko zuen esateko? Bueno, nire zeu zer esateko. Lehenengo, aritzara nahi hori eskerrik asko. Ze argizia izen zara, eta zeure tonoa betxik eta ondo. Eskerrik asko benetan. Bueno, hau asuntua agertzen da hemen, lehen honetan, edo leku honetan, betxirugarren ala laugarren bidea. Eta zaran hogeta guztien non osoko bilkuran, akta irakurri ezkero, nik usten dut niko argi geratzen dela gai. Bueno, ameno. Ez dakit zer gure da. Ez zerrez egitxie, danari kontraitxie. Ze, karo, akaboko hilietan zema deskalifikazio, danik ez dait zer gizau. Akaboko hilietan deskalifikazio asko dondamen. Baina, niretzako eta guretzako, lehenengo dau, erreziek. Lehenengo dau, erreziek. Lehenengo dauz, personak. Da kontra edo zeira etxik, ez.
gogoratzen nau, osoko bilkura 28 agostuan egin genuen. Aurrekontuena, zer moduze kontzukera genuen hemen. Bat parte hartzaile edo prozesu horren ganien, da beste bat garrantasunen ganien. Eta, klaro, idele da, hori pare dute edo zer esan. Baina, prozesu parte hartzaile ganien dokumentu beti irakurri guan inakik. Kulturetxeko batzar baten esan zen. Da hori dokumentuamenteko eta gure bazen monen gutzuet. Kopi beta. Eta garrantasunean egon zan beste dokumentu bet. Eta hori gamen dago, da gure badozue kopi beta monen gutzuet. Osea, esan gure dut, geuzek izatie, esan por esan ez. Da gero hortik aparte, pasan hilien, untzunen duzen, atzera deskalfika ezin jo gehiago. Hor, terminologi bet, nik ez da dizut hori terminologia pasepa da bena. Balengo esan dut zuen, inposaketa, trampak, agarra jotie, recital bat. Eta untzunen dire, untzu. Gure partetik ez duzu opinio hori, da ez duzu bildu. Hori baino respetu jau, ingo duzu gure partetik. Da hori, lehen guan esan naben, nire nesatibide esan naben, proiektuan ganien, Santa Rosiko proiektua, nik esango zer etximenan martxan, da zertarako. Lehengo komondo. El proyecto de Santa Lucía. En el entorno de la ermita y las antiguas escuelas, un área de unos 15.000 metros cuadrados, si contamos los dos edificios, o los tres que hay, la ermita más el edificio contiguo, algo más, cerca de 16.000 metros cuadrados, quedó una urbanización inacabada, con espacios sin rematar, que actualmente no disponen de tratamiento ninguno, ni de instalaciones urbanas suficientes. Hori esan damen lenguan, da arkitektoak hori esan du. La esaten genuen. 1. El suelo no está en las mejores condiciones. Ha habido caídas, lesiones, tropezones, eso impide control. Hay problemas de accesibilidad. Escombros en una zona muy amplia, escombros de obra en una zona muy amplia. Falta de iluminación en esa zona concreta, esos 15.000 metros cuadrados. Ideal para perros, como sabéis los residentes por ahí. Ideal en estos momentos. El mes de julio encargamos el proyecto a un profesional, a un arquitecto. Y el propósito del proyecto es la regeneración y recuperación de los diferentes espacios, dando una respuesta temporal a las diferentes subzonas, adaptándolas a las condiciones de accesibilidad de entornos urbanos y dando a todo el conjunto un acabado de urbanización digno, dignificar la zona. Y un tratamiento unitario en cuanto a lo paisajístico. Entonces, ¿para qué es este proyecto? Pues para dar calidad a la zona, para que los residentes estén a gusto, se sientan a gusto. Y no sea una zona abandonada, en parte, para que los perros hagan ahí sus necesidades, como ocurre ahora en parte importante de esa zona. Dijimos que las aportaciones, las aportaciones o sugerencias iban a ser estudiadas
no por los representantes políticos, sino por los técnicos, como ha dicho Alberto. El arquitecto redactor del proyecto y el arquitecto municipal. Técnicamente y económicamente, porque tienen que llevar las dos cosas. Si un proyecto no valoras técnicamente, difícil solución tiene. Porque hace falta soporte económico para que se pueda hacer cualquier mejora o cualquier ampliación al proyecto en adelante. Unicamente esan zuetik deusitxu dato bat. Amendeko honetan, gerra amasei egun, periodiko baten, agertu zen gauze bat, parte baten gani. Amendo. El 5 de diciembre, hace 16 días, en el día, era sábado, aparece Claudio, gobernado por Bildu, como sabéis, Se proyecta mejorar el jardín de Zubikoetxea, no sé si sabéis, 2.176 metros cuadrados, con una inversión o un gasto, como queréis llamarle, de 225.000 euros. Estamos hablando de una superficie más de 7 veces mayor. Y decía, contará con un parque infantil, sin cubrición. Yo no digo que no haya que cubrir yo no digo que no haya que cubrir y no he dicho en ningún momento. Dos, y de leer porque tenéis juego de agua, que es algo muy novedoso, no solo para el audio, ya que en muy pocas localidades de Euskal Herria lo tienen. Dice el concejal de urbanismo, que trae el nombre allí, no voy a decir quién es. Aquí, en contra. Y no ha habido proceso participativo ninguno. Nosotros estamos recibiendo y hemos recibido las aportaciones y sugerencias de todo el que ha querido hacer y están ahí, ya ha dicho Alberto cuántas son. Y que sí se van a estudiar, pero no por parte de los que nos sentamos aquí, sino por gente especialista y profesional de la materia. O sea que en Llodio pueden hacer eso y aquí no. O sea, aquí los chorros hay que quitar y dicen que es algo novedoso y por eso ponen un juego de niños sin cubrición y no pasa nada en absoluto. Que no digo que no haya que cubrir eso de aquí, no digo que no. Y no hay proceso participativo y nosotros somos unos demonios. ¿Qué es eso? Hori está holan. Hau da izi, egon zan pasean hilien 25 hemen. De erantzune egon zan, ditutan dut, respetos da patxadas. Da gure benak irakurri ze esan zan. Da ze zangoan Alberto, da ze esan zan hemen. Da atzera horregaz gallegaz hunde. Atzera, hunde bat. Bueno, untzunde, ze esan dan, da nik zantat, alizeri eskerrik asko beran tono bat txikita, berak, esan demena gaitzik, da, gungo dire, kontu egdeuse, gungo dire, igual errozo joko zu, alderantzizik biko zan, hola nahin da. Baina, bueno, untzun behar izan guztiziet, grabeta gongo da, bale, ondo da. Restu, bale. Jose Mari, Ez. hombre, Amaitzu da. esan duzuna esan da, ni ezin ez izilik gelditu, benetan. Erabili duzu guk uste da demonioz eta holako hitzak erabili duzuz, mesedez. Mesedez, begonia. Bai, gure agotik ez dara kondo Zeure hitza egin duzu. Ez da hori iten, eta gauza bat, ezken ematen da, proiektuaren kontra gauza da, doni egokiztoko zen, proiektua gustatzen jakuela erazteak gustatzen. Gureak ez dira egin diren ekarpenak. Egin diren ekarpenak dira auzokideenak. Eta EH Bilduko nio ez da, proiektu hau ondo dagoen ez dagoen gustatzen jakuela, ala ez, aldrebezetaren pini behar bada. Gu galderak egin dugu, eta galderak egin dugu handi jaso direz, urten direz galderak ekarri dugu zuela herri honetako, zinegotzia garelako, eta eskubide hori daukagu, eta behar hori daukagu.
eta benetako zenbari. Beti erabiltzen duzu, zenbat deskalifikazio eta zu guzti duzu, pleno honetan deskalifikatu egin jatzule zuri. Zuri edo zuen taldekoaren bateri. Gurean entzun behar esan dugu insultoa, bai, oin pleno bi. Lozabakoa entzun behar izan gendun hemen, iratiri zuzen dute. Hori bai da deskalifikazio bat. Mesedez, sartzen zara eta deskalifikazio eta zitzegitasun niri, Jose Mari, benetan. Laudiokoa, azkenik, Bilduko gobernua izango da, baina Bilduko gobernu batek egiten bat dauen gauza txartu egin da, eta partatzeik ez badagon behar, guk ez daukago arazorik izateko, txarto dagoela. Ez daukagu, baina argi geratu daitzela, guk hemen esaten dugula, auzotarren eritzia eta karpena direla, eta ez EH Bildurenak. Komentario baten, bigarren aldiera batzak batean Iñaki izan egon eta ni egon nintzen kulturetzeko batzorro baten aipamena. Eta hartan esaten da hori, baina gehiago hori komentaren esan parte hartzeko buruz, baina nik beste zoze esan eban parte hartzeko buruz bai. Esan eban hori prozesu batala, danen artean ikasten dugun jarduera batala eta horretan alegindu behar garela, denok. Eta horren agire, kasu honetan, gardentasuna, parte hartzea, elkarren lantzea eta hori guztia, horre kontzeptuak denok behar bada ez dutzugu zentzun bera emoten kontzeptu horre guztia. Eta nik gauza bat oso argi dukot eta gure taldean bera, eta nik uste dut auzoko epe bai okiko da bena. Hirigintza, ezara soilik, politikariei, teknikariei eta eraikuntza enpresei jagoten kontu eta. Jagoten kontua. Badala bai, euren proiektuak herritar guztiei eragiten dautzelako bertan bizi direnen bizain jagoko kontuen. Eta horreri buruz ari gara bakarrik, denon artean gauzak egiteko. Hori da asuntoa. Tamen ez demonioak, ez faltak, ez berri bez. Bueno, harinakoak tarritxuki bakarrik dago. Zehatza bat, zuen iritsi ez duz esan, lehen alde bat izartzen, amaitxu da. Bai, bakarrik aktan irakurtzeko publiko inberko direz, ez da usko ekorri zen. Zu gure dago zu badeko zoak, badeko zoa ez? Ni bai? Ze bai ez ez amoteko? Ni bai, bariko hartzaldetik. Da nik untzutena, nik ez da izer, zuk esan horre duze. Benetan ez lotzatu itxenaz, benetan, lotzatu. Bitu, nik agostuen hogeta sortzi zen. Da hemen gauzen otanok egon gela uste dut. Da idazkarri hor dago. Da tesoreri bebai. Ia zer esan zan, en plan desafiante ganera, Bueno, lezinoak emoten gardentasune eta partartzaile asuntoan. Daia, horrek deskalifikazioak ez badire. ¿Sabes? Que es fácil poner cosas en los programas hablando de transparencia. ¿Verdad? Si no crees en ese principio, se transforma en una farsa, en un circo, en una anarquía. Es potente, fuerte. Y hay que escuchar. Porque cada uno es libre de decir lo que quiera. Y eso pues no es descalificar. Gardentasuna voluntario da. Qué descalificación, Dios mío. Voluntario da. Zer norbera ez bada gardena. Joder, filosofía pura. Claro, lo que quieras, pero descalificación ninguna. Causa que eskultuan egiten duzuez. Y otras lindezas más. Y otra no. ¿No quieres que te recuerde por qué? Solamente recordar. Lo irakurri osoa, osori irakurri. Solo de recordar lo que pone en el acta. Y entonces yo te dije, mira, no tengo aquí el documento, pero hoy tengo, por si acaso, tengo, y si quieres te doy copia. Eso es transparencia. Hori da gardentasuna. Beste batzuri edo zer esan.
Hori lastime bada horni benin sartzen bagara, bai ni eta bai zuen. Eta edo gu eta zuen. Beha, nik izan dute Santa Luzieko gaize, niko argi daudela, eta esan dugu, Albertok esan dugu, amendik aurrera, hori da fase bat, da amendik aurrera albada, kontuen ukungo dira horrek duzek fijo. Da arkitekto bize, behitxuko dobera, bai fijo. Da erantzun egongo jatzuna, bai. Hori, argi gubi. Eurrera txau, edatxera txau, zanak eta nire betzen duen hobeto. Hor nioen barideke. Erantzun egongo duzuna, fijo egun. Da, zuen guztoko bada, hobeto. Eta beste bai.